Egia esan da aztezue, gaur seguratik politikoitako izan, baina, bueno, ala ere ikustet, egualdi txarrari aurre egin da, kuadrilla polita osatu zeatela gaur ere, nun bai bado hemen, indarra eta kalian ibiltzeko gogu, eta hola. Bueno, gaurko hau izan dugu guazen kalera ekimeneko pozgarren saioa, badakizue, eta guretzat oso pozgarria da zuek hola ikustia. Iruditzen zaigu, ez da erresa, holakoak antolatzia, ideiak izatea, baina gero ideia horiek benetan aurrera eramatia eta zuekoan aizeaten bezala itzia, hori gauza ederra da eta normalean kostatzen dana. Gauza hauek ez dira berez utxetik sortzen eta, bueno, batetik zuei eskerrak parte hartzeagatik eta baita ere eskerrak honen antolakuntzan aritu zeatelako. Badakit, eta hori jonek zinerotziak ni baino hobeto daki, bilerak eta lansaioak egin dituzuela eta, azkenean hori iristeko ilusioa, gogoa, grina, doidala behar izateia. Gaurko saion hau aprobetxatu nahi nuke lan hortan bereziki implikatu eta beretik asko eman duen pertsona bat. Pertsona hori gogoratu arazi nahiko nuke eta zuzen ere Tiburtxio buruz ari naiz. Tiburtxio ekarri nahi dugu gogora, iruditzen zaigulako, zuek zerate horren lekuko, proiektu honek, egitasmo honek asko duela beretik, berak asko eman diola proiektu honi, eta zor bat badaukagula berarekin, eta gutxinez gaurko hau aipatu erabili nahiko nuke Tiburtxioren pertsona goraipatzeko. Guazen kalera, ekimena gainera iruditzen zait aukera aparta ematen duela horretarako, ze hala da, guazen kalerak oso ondo biltzen du Tiburtxioren izaera. Batatik, beno dakizuen bezala, oso guztoko azun Tiburtxiok mendilea, ibiltzia, kalean egotia, naturarekin harremanetan jardutia, eta beraz ekitaldi honek hori badu. Eta bestetik, Tiburtxioren izaeran oso nabarmentzeko iruditzen zaidala bere herrigintzarako grina. Gaur egunean, zoritxarrez, individualismoa, nor bere txingorari begira bizitzea hain ohikoa danean, Tiburtxiok bestelako balore batzuk zituen, oso nabarmen gaina erakusten zituen, beti ari zan auzolanari eta aldelanari begira, proiektu honetan bertan zenbat ordu eta zenbat alegin egin dituen, eta azken batean herrigintzan aritzen da pertsona bat, Tiburtxio bezalako pertsona bat, iruditzen zaigu oso eredugarria dela, eta beraz berak egindakoa oso handia dela. Egia da, Tiburtxiok hutsune handi bat utzi duela hemen, eraikin honetan, baina era berean esan beharra dago Tiburtxiok arrasto handi utzi duela, eta arrasto hori horre emango dugula beti gurekin. Beraz, dejón deiola Tiburtxiori, nire aldetik, azkauzkat esker honeko hitzak baizik. Hemen dakat oreigarri bat, Tiburtxiori eskinitako oreigarri bat, bertso bat dauka hemen aiatua, Inazio Usarraldek idatzitako bertsua da, eta, atrebentzia hartuko dut bertso hau kantatzeko. Ez naiz ni kantari oso trebea, baina behintzat saiatuko naiz. Doinua da Habanera. Uztailean saminduri, uztailean samindura, gogor jodigu atean, Tiburtxio zure berri, hartzabalen jakitean, ordutikan ustasuna, bizi da gure pakean, hormauek hitz egiten, balekite bat batean, lanean bakana zinen, asperdurari atakean, antolakuntza lanetan, zu inoiz ez apartean, berdinduko altzaitugu, zeneukan borondatean, gugan ibiliko zera, kalera goazen artean. Batetik Damasori emango diot, hemen paretan zintzilikatu dezan.
Txarata bukatu da naso, beraz, jantzizkatu. Bueno, honea, etortzegean bagitzean, jakingo dugu, hau zeatik handu hemen. Da ikasi, kanta, armaldin bat, adimen kantatu, eta eskarrik asko da nahi. Era berean, igual mikrofonorik gabe aituko da behar Era berean, hemen daukaten erekin onero ondoan Arantzazu, Tiburtxoren bide laguna, eta nik ere aprobetxatu nahi dut, Arantzazuri bertso honen kopia bat emateko batetik, eta beste baita ere, lore sorta bat, denon izenean, eta bertso handi bat Arantzazu. Bai. Nire zu ondorenean, laburpentsu bat ingo eta erderaz. Xabi, eskerrik asko, oso hitz egokiak egin dituzu. Eskerrik asko guztioi, bai Tiburtxoren izenean, eta bai nire eta famili osoaren izenean. Egia da, esan dezen bezala, bere utxegitiak izango zituen, baino egindakoa ere handia izan da, ilusioz betetako ekimena edo ibilaldia izan zuen, eta hoi hemen ikusten da, hemen islatzen da, etxien ere bai noski, kalian ere bai, hemen ere islatzen da, eta hoi guretzako eta niretzako partikulaki oso pozgarria da. Eta poz handia ematen didana da, beak utzitako eredu honetan, edo zuen artean, danon artean, eraikitako urratxoietan, urratxoietan barrena aurrera egiten dezutela, eta hartan jarraitzeko grina eta ilusio guztia ikusten dizuela da. Beraz, eskerrik asko, eta jarrai holaxe. Digo, que